Horra saltzen den sarrena, Ibon zen. Ibon zen. Eta hori ere oso gazterik hil zen. Bai, hogeta zen. Zer gertatu zitzaion? Gaixotasun bat hartu zuen. Ikusten dugu zehan zehola, soldau zehola. Garko egunen segurozko libratuko zuen. Pepita Enbil ere zautu zenuen. Abeslari famatua. Placido Domingoren ama. Ama. Beraz, Placido Domingo ere zautuko zenuen? Bai, alkar genuen geha. Eta txikitan hemen oten zen hemen gure dendan. Artistena, hausan teatro egiten da. Quiero besar tu boca, tu boca que ya no es mía. Goenkalera deitzea erabaki zenuenean, balze egiten seme alabek hori asmoa zenuenik. Zantzan aurrenengo kontizia, ETB-a deitu dut. ETB-a deitu dut, bale? Eta aurrengo zantzan Goenkalerako hartu die. Hain gaiztu alzara, berez. Bai, bate baino gehiago. Nire papera horrelakoa. Eta bate baino gehiago baita ere nire semiak, klar, nire semia nahiko zea zare. Eta zaten zen, pena itxia, zea, bizemiozik eta horrelako gaztuak eta zaten bitu, ez konfunditu gai, nik oso seme hona dazkateta. Oan, Hau da sorpresa! Nunara goiaz eta hoge bateko gela. Torte jat tipo bat. Eta noiztik ezagutzen duzu Itziar da? Ondala urtebete, ontxe, txaioak indaz eginen nien eta bikotiak noiztik zarete. Guk badakagu sentsazioa nolabait, eta batez ere film luzeetan berarekin batea hasi gehala. Orduan horrek emateu baita ere konfiantza bat berari edozein gauza esateko, ez? Eta batzutan igual gehiegi, ez?